Gaur nahi gendu batez ere presentatuz nola ekonomikoki ze jarri du martxan zertan nahi geha aurre egiteko. Eta aldaketa handia dago, eta lehenengo taldearen aurrekontua bikoiztu itea gutxi gara ero. Orduan, hontan lanen hasi ginen eta kanpaina bat hasi geha, nun beste urtetan ite genuen gauzak, gauz berrekin kompletatu ingo ginukela. Eta gure helburua izango zen, kanpaina horretan 10.000 euro ateatzea. Orduan, indartu nahi dugu publizitate estatikoa, eta hortan hasi geha enpresakin harremanetan, eta uste dugu askoz importanteago dela euki partida txikik, baino nahikok, ez igual babesle handi bat euki, eta babesle handi bat galtzen dezunen, umezot gelditzea, eta askoz zailagoa da, ez, aurre egitea. Denboraldi osoko bi abono okiko iteu. Alde batetik ongoa 14 urte eta 18 urte bitarteko abonoa izangoana, eta honek 10 euroko prezioa eukiko du. Eta denboraldi osoko partidontzako sarrera doainik izango da hauentzako. Eta bestetik 25 euroko abonoa izango da helduentzako edo 18 urte baino gehiago eukiko dituentzako. Eta gero sarrerak, partidontzako sarrerak bi prezio izango dituzte. Alde batetik 4 euroko prezioa izango dela helduentzako, 18 urte baino gehiago dituenentzako, eta bestetik 14 eta 18 urte bitartekoentzako 2 euroko prezioa. Ontsaia lanen crowdfunding bat egiteko, ikusita oso modan daola. Eta, lehen da bizi hor, pixkat esplikatzeko jende asko jekin, baina lehen da bizi inbarduna da, aukeratu plataforma bat edo web horri bat, hortan nahi gara guantxe. Eta, hori aukeratu ondoren, hasiko gara hor, esplikatzen pixkat zergatik aneun diru hoi, eta, zenbat beharko deun. Hortako, hor jendeak aukera donazioak egiteko, eta hortako egun epe bat. Pentsatu egula izatea, hasiko gala iraila hasieran baten izango gala, eta hilabete osoi, iraileko hilabete osoi izango zen. Eta donazio horiengatik jendeak jasoko opari antzeko bat, ez? Takek ebaligarako igoera lortu ondoren aurrekontu ekonomikoi aurre egitea ardura hartu du, izan ere, lehenengo taldearentzat 25.000 eta 30.000 euro artean beharko dituzte gastu guzti aurre egiteko. Datorren demoraldiko plantilla ez da aldatuko, bertako kideek osatuko dute, naiz eta behin zaldigiren utxune izango duten kanpora joango delako ikastera. Takeko lehenengo taldeak kontzentrazio bat egingo du iraileko lehenengo astean Katalunian, ondoren Euskal Ligako txapelketei ekingo diete. Igoera olortzarekin batera, kantxan gutxienez 2 aldaketa egin beharko dituzte. Lurrean kantxa marrazten duten marrek oraingo kolore gorria eduki beharrean txuriak izan beharko dute eta aldageletarako pasabidea egin beharko dute.